Kulturetxean Aiedego jauregiaren azpikalde hontan, Manuel jaio zan etxetikan 50 metrora eta bizizan zan etxetikan 45ra, bai? Manuel jaio zan oindala 100 urte ingo du bihar, Aiete, baserri giroko Aiete euskaldun batean, bai? Eta zalantzarik ez da, bueno, pues auzoak, inguru horrek eragina izan zula beregan eta bere izateko moduan, bai? Eta nik, graba, kantxatzen aldin bat zehate, bakoitza jaio zerate toki batean, bai? Zigarragan, oi hartzunen, zarautzen, oi hartzun mugan, bai? Eta nik eskatu nahi dizuet bertso batean, lehenengo buelta batean, esateko zuen jaiotze herri, jaioleku horrek, zuengan ze eragin izan du, bai? Zer dago zuengan zuen herriarena, zuen inguruarena? Erderaz ez nun ikasi, 5 urte baino lehenago, ta egun badakidanik ere zalantzatan dago. Astigarragak zer eman didan, nik uste baino gehiago, ta bestela zer ote nintzake, berdin dio pozik nago. Oiartzun ze herri puska, sobrandu bizi nibela, deskribatzeko finduta izan behar da pintzela. Ospitalean jaio nintzen ni hemen gehienak bezela, eta batzutan nabaritzen zait nioinostiarra naizela. Ni Zarautzen sortu nintzen, 61 urtea, ta Trinidade kalean, musika plaza partea. Ume nintzela ingurunea, neukan tabernaz betea, ta normala da gero neroni, festa zale izatea. Ni Peñala jaio nintzen, Uztaileko kalenturan, Oiartzunta Oreretan, bi herrien dudamudan. Galtzamotzetan argatik nator, erdibideko itxuran. Udazkenean sartu antxean, baino udarako mugan. Aieten jaio baldin banintzan, pixu baten adibidez, izango nuen kolegio aleman edo kolegio ingles. Gero lakuntzan landuko nuen guraso jatzen,
ebez. Pokemon bila jardungo nintzan, erderaz edo inglesez. Eta moñoei talazitoei atera nahiko etekin. Arro egongo nintzaken itaz eta arro aietekin. Igual-iguala izango nintzen takoi altuagoekin. Bani taberna joango nintzake, eta jendea lekuko. Bersolarire izan ninteken, zergatikan egin uko. Pijo jazten da pijo horrazten, horrez nintzake galduko. Eta konberse zapatilekin ez nintzake isilduko. Ondo dakigu aiete dela oso leku mundiala, ta prezioak badakizue zeote den kapitala. Hemen jaiota esango nuen gaur oiartzunen bezala. Bertan bizi ez baino aieten etxe bat badaukadala.